Violentzia sekula ez da, nire irudiz sekula ez da izan helburua erakundearentzat. Hain zuzen, errepikatzen dut lehengoa, erakunde politikoa delako. Hortiagaz gaitezen, erakunde politiko bat. Eta borroka armatu egiten duena, baina tresna politiko bezala. Orduan, violentzia edo bortxa erabiltzea ez da sekula helburu bat. Badakigu erabiltzen duenak, eta kasu honetan etsaiak ere, kalteak egon daitezkela, eta erakundea betidanik saiatu da kalte olako albuko kalte horiek ekiditea, eta hori oso zaila da. Bueltazinezko kalteak horiek larria dira denentzat, eta ni betidanik eskatu nau hori, eta hori sentitu diat barru tripatik. Gure geroa egunero eraiki behar dugu. Eta hori den hori dagokigu eraikitzea. Berriro erraipikatu ez daiten bizi izan duguna. Horren kuestionoa zer da? Beste estera bateaz da, hitz bat esatea magikoa da eta bihar dena konpondu da. Kuestionoa da, nik ematen didan garrantzia da, gizon emazteok, denok, Euskal Herri osoan, txipa, logiziela, denon arteko eraikuntzan hori jartzea, da jarrera hori da. Garrantzia izan zuen anateko proposamenak? Nik uste dut, eta ez bakarrik Euskal Herrian, kanpoan ere, da, kanpoko eragile, guk topo genituen eragileak ere oso garbi ikusten zuten. Eta haientzako ere, bere ikuspegitik eta bere zuten esperientzitik, ikusten zuten hori egingarriagoa. Genebako alergo bilera uztailaren 14an bukatu zen, bilera zail bat. Zail bat. Uztaila 14an, gustora ateratzen zen? Araion baino lehenago, sinisten nuen. Hortan sinisten nuen, ikusten nuen aukera zegoela. Eta sinismen hori joan aurretik hankaz gora bota zidan erakundeko zuzendaritzako batek, esan zidan zerbaitekin. Ohartu nintzelako, pertsona horrek zuen pentsamoldea, negoziakete bari buruz, eta nerea punta baten da besten zela. Baina orduan konturatzen naiz erakundean zerbait gertatu dela. Maiz jarri adansek esaten duenean, nolako arazoak topo egin zuten, maiz etxeko arazoak, kanpokoak, baino handiagoak zirela. Adierazpen horiek zian, giltza, bi prozesu horiek nolabaiteko eramateko. Kuestionoa zen, giltza izatea, hori, irikitzea. Eta hor bi fase, bi arlo, irikitzen da, ondorioan bigarren fasea, zen lehena da hori dena zehaztea, bigarren fasea jartzen da maiganean. Eta orduan, hori guazen hitz egitera. Guazen hitz egitera gauza konkretuaz. Ez zenuen Madril posible. Nik sinisten nuen, okerren bilen, baina sinisten nuen, okerren bilen, ez bilen oker, nik sinisten nuen. Eta kuestionoa hori hankaz gora joan baldin mazan, etzen bakarrik Madrilen jarreraengatik. Nazioarteko gobernuz kanpoko erakundeak eskatzen dutelako, nolabaiteko berme bat delako behintzat. Eta beste alde batetik, bustita dauden gobernuek ere esaten dutelako, nahi duguna da, norbait, nola esan, nolabaiteko trajektoria duen norbait, eta horregatik da. Horregatik konbentzitzen diate, denek ez zuten ulertzen espainolen jarrera. Ez zuten, hau nola hostia da, guk 1000 lekutan ibili gara, 1000 gatazketan, 1000 arazo, baina holakorik ez da pentsa ezin. Presoen kolektiboak eman duen urratxa ikusiz, teorian eta praktikan, hemen zuek legedia dakazue, eta zuen legedia betetzera gatoz, baina kuestionoa zer gertatzen da, besteek legedia ez dirala betetzen, salbu kasu batzuetan. Orduan, noraino ausartuko diren, ezer berezik egitik, baizik bere legedia betetzera, baldintzak baditu, hori hola da, hori garbi dago, baldintzak badaudela, baldintzak arlo desberdinetan, izugarrizko potentzial bada Euskal Errepublikaz egatik ez. Baldintzak denak ditugu, denak. Herria
nik ikusten dut, belaunaldi berriak, atzetik datozen belaunaldi berriak, borrokatzerako zentzu horretan gogoa dutela,